Kaixo gabon guztioi eta ongi etorri, azken hamarkadako manifestaziorik jendetsuena, horixe irakurri genuen hainbat edabideetan iragan larunbatean Bilbon egin dezagun bideanek deituta egin zen manifestazioari buruz. 11 telebista zuzenean izan zen horren lekuko eta hain zuzen ere hori izango du gaur hizpide nagusi. Laura Mintegi, idazlea gabon. Bai, gabon. Xabier Ayerdi, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea gabon zuri ere. Gabon, bai. Pello Urzelai, Berriako kazetaria gabon. Gabon. Eta Beñat Zarrabita egin dezagun bideaneko kidea, edo esan dezakegu, ezta, ekimeneko kidea bintzen. Gabon. Lehenik eta behin Beñat antolatzaile bezala hemen zauzkagula, hori aprobetxatuta, lehen egunetako erreakzioen ondoren eta orain pixka bat dena hotzago ikusteko aukera izango duzue, zer nolako balorazioa egiten duzue? Balorazioa ezinbestean positiboa da, ez azken urteetako, eta beharroa da inoiz Euskal Herrian egindan manifestazioek erraldoienetakoa bizi izan genuen erraldoien ez bada larun batean, eta horrek behintzat tamaina aldetik eta kuantitatiboki zeo zer badakarrez, eta hoi hartzun nabarmena izan du. Kualitatiboki ere uste dugu aurrera pausu nabarmena dela, eta orain aurreko egunetako lehenengo balorazioetatik haratago espero daigun bai Monkloan, bai Elixoko jauregian fokoa larun batean euskal jendartearen gehiengo batek esandakoari itxatzita edukitzea eta ez iraganeko errezetei ez. Kopuru aldetik ere horregon ziren eztabaidak, ezta? Zuek egiten duzuen azken, kontaketa edo? Gu fiatzen gara ateatako zifraz, 10.000, egia esan 80.000 pertsona sartzen dira berez udaletxetik kasik lakasilera dagoen tarte horretan, baita ere kontutan hartuta espaloiak eta argazkietan ikusten da jendea espaloi batetik bestera zegoela pilatuta eta beste hainbat lagun bai Fernando del Campotik, bai Alameda Urquijotik, bai Elkano ingurutik abiatu ziren udaletxeraino. Eta baita ere bukaerako ekitaldian ere jendea guri bitarte inguruan pilatu egin zen, Gran Biako hasieran, Nafarroa kaleko hasieran, beraz, uste du zifra hori ontzat ematen dugula, eta hortaz gain nik uste bertan egon ginen guztiok gure begiz ikusi genuela, zenolako jendetza zegoela, nola normalean hoi danez jendetza bildu egiten da, batipat autonomia kaleko bide bazterretan, Zabalburun bertan ere jendea bildu egiten da, baina larun batean jendea zegoen Urtameza kalean bazterretan, jendea plaza Biribilean, udaletxean jende mordoa zegoen presoen zenideak iritsi zirenean eta pankarte iritsi zirenean zer esanik ez, eta ikusgarri izan zen. Pello, zuk egin zenuen, zuzeneko jarraipena? Baian bertantik. Bai, ez da, ikusi genuen Twitterren eta aritu zinela. Bai, egia da. Zer nolako impresioa, Pello? Impresio ona, ez? Halako manifestazioetan bizka bertan gertutik segitzen denean, ez? Oaingoan diferente izan da arrazoi bategatik, ez? Normalean kazetariok jouten gara manifestazioaren buruan, hasieran, eta manifestazioa ikusten dugu gure atzetik, buruaren atzetik, ez? Eta larun batean ezen modu hortako izan, baizik eta manifestazio bat zegoen bestaldetik ere, etengabe zegoen pasillo bat pasatzeko manifestazioa, ez? Eta orduan, pasillo horretatik jendea ikusten zenuen, nola elkartzen agurtzen zen jendea, niri hautzen zidaten, lagunak, ezagunak, eta beste giro berezi bat, ez? Eta diferentea, eta, tamaina historiko hartutako manifestazio bat, baina baita ere sentimenduen aldetik oso manifestazio berezia izan da, ez? Eta ikusi genuen jendea negarrez, emozioz beteta, eta aldi berean itxaropenez, eta pozik. Bildutako jendeengatik, egindako erronkaagatik, eta, nolabait ere,
sinestuta eta indartuta aurrera egiteko bide horretatik. Eta uste dut hori sintesi moduan. Azpimarratu beharrekoa. Zuek Xabier eta Laura nola ikusi zen duten larunbatekoa? Ez, nik, hola, orokorrean uste dut, izan zela manifestazio erraldoi bat, ikeragarria, eta uste dut, interesgarria, behintzat nik egiten ditudan irakurketatik, ez da? Interesgarria, alde batetik, hainbat jende bildu zuen, eta hainbat jende bilduta ere, nik uste dut barrura begira, oso importante dela, ze horrek era berritze bat dakar, ez da? Eta nolabait, bazen, azken ekimena aldez aurretik egindako kanpaina eta ekimen exitosoa, ez da? Ze azken finan planteatzen zana zen kolosala izango da, eta aspalditik ja hori iragartzen ari zen moduan nolabait, horrek ere animatu egin zuen, garai berri bat dago, eta maila horretan uste dut izan dela koronazio zoragarri bat, fase berri bateri abiapuntua do ipintzeko, ez da? Eta beste alde batetik, kanpora begira uste dut oso interesgarria dela, zazken finean indar bat erakusten da, ez da? Eta nik uste dut barrutik eta kanpora begira, nolabait alde batetik autokonfiantza hartzen dela, ez da? Garai berri bat autokonfiantza gazartuko dugu, gu hemen gagoz, gainera presentzia handia daukagu, eta kanpora begira, zuk egiten duzu, indarra gerpen bat. Zuk esaten duzu ez, hau gurea ez da pasajeroa, beraz, beste modu batean tratatu beharko da. Eta maila horretan ikusten oso interesgarria izan zela. Gero beste kontu bat izaten da, eta igual horretaz ez datu ezakegu, zen batean kuantitatiboa, kualitatiboa ere baden, edo kualitatiboa norentzaten, ez da? Igual kualitatiboa nik askotan gero ikusten du barrura begira, kanpora begira baino, baina, hori momentuz hori txiko nuke. Laura? Bueno, nik bi aspektu nabarmenduko nituzke, ez? Zorionak emateaz gain, ze uste dut aurretiko lan ikaragarria izan zela, eta oso ondo bideratutakoa, eta gainera nik gogoratzen dut, kasualidade batez, urrian ikusi nuela manifestazio honen lehenengo agerraldia, eta kartela eta bera ikusi nuen urrian, eta horrek adierazten du ezer ez dela kasualidade, eta gauzak landu egiten direnean gero emaitza ematen duela, ez bere frutuak, eta alde horretatik hori kontuan hartzekoa eta zoriontzekoa. Hemen gauzak ez dira sortzen berez, badago atzetik lana. Bi aspektu aipatzen dituen, bata politikoa eta bestea soziala edo afektiboa, ez? Peiok dioen moduan jendea pozik zegoen, eta poz hori, alaitasun hori badatoria urritik eta ona, eta ez da amatatzen. Orduan, nik sinistu egiten du sintomatologian, ez? Hau da, begiratu sintomak eta beriguatu zer dagoen atzean. Eta begiratu prozesu honetan guztietan nor dagoen pozik. Eta orduan, erantzun galderari nori esker sortzen ari da prozesu hau, eta zein da motorra, zein da benetako eragilea. Madrilen, Parisen, esan dezaketen nahi dutena, baina ikusita nor dagoen pozik, orduan ikusten duzu gertatzen ari dena nork bultzatu duen, nor den eragilea, eta nori esker gertatzen ari da, ez? Ez da Txema Monterok dioen moduan Guardia Zibilari esker, baizik eta hemen aldi bakarreko ekimen badago, erabaki batzuk hartu dira, eta hori da, ikuspuntu afektibo edo horretatik esango nukeena, benetan unkigarria izan zen, eta horrela adierazi dute gero edabideek, ez? Jendea ikusi genuen pozik eta negarrez, baina alaitasunagatik, ez? Hau da, urtetako konpensazioa. Eta gero ikuspuntu politikoa, ados nago, Xabierrekin mugarria da, prozesu honetan mugarri bada, eta bildur naiz, nola jendea ari nazidan frutuak altzatu nahian urrengo gunean, ez? Biharamunean ja, exigituz, Madrilen, orain zuek eman pausua. Eta horrek eraman dezake frustraziora pausu horiek ez direla ikusiko egun batean, ez bitan ez da aste betean ere. Orduan nik uste du segitu behar dela oraindik aldi bakarreko tendentzia horretan. Hau da, ez dugu zain egon behar, guk daukaguna ez da itxaropena, guk daukaguna da konfiantza, konfiantza dugu helburuetan, prozesuan, proiektu batean, liberazio proiektu batean, Euskal Herri libre bat nahi dugu, eta orduan konfiantza horrek eraman bergaitu segitzeko barnetik ikusita. Eta ez, biharamunean ja ipini harria besteren teilatuan. Horren zain bagaude, baliteke harria ez mugitzea.
Eta guk segitu behar dugu Rolling Stones, sarria mugitu dadila gelditu gabe. Eta horregatik lasai, ez dezagun pentsatu zer egiten duten, pentsa dezagun zin den guk eman behar dugun horrengo pausua, ez? Fase berri horren adierazle izan liteke adibidez, bazegoen baita ere, sareetan, interneten eta bar momentuan jarraitu ahal izan zen manifestazioa, zuzenean, bazegoen, horrelako ez dakit erantzun positibo bat, esanez, gainontzeko Espainiako edabideetan ere lehenengo albiste bat bihurtu zela manifestazioa, ez da? Bai, baina ez soilik gainera Espainiako edabideetan, ez? Baizik eta nazioarteko hainbat edabidek ere horren berri eman dute, ez? Batipate guri harritu gintuen urrongo egunean bilduma egiterakoan edo sierra egiterakoan nazioartean fokoa begiratuta, adibidez Estatu Batuetako zenbat edabidek kaleratu zuten albiste, ez? Egia da, AP albiste amerikarra Bilbon egon zala eta eurek egin zutela manifestazioaren kronika, eta baina hori baino oihartzun handiago izan zuela hango medioetan euren edizio digitalak erreparatuz, eta Alemaniako telebista publikoak ere bere gaueko informatiboan horren berri eman zuen, ez? Eta beste hainbat eta hainbat. Orduan, uste gu, importantea dela, ez soilik Espainiako edabideetan horren berri ematea, izan ere askotan ematen baita, plano batzutan behar bada negatiboagoan, larun batekoak zekarren indarra, bai ustez kualitatibo eta kuantitatiboki, horrek saiestezina bilakatzen zuen, baina nik uste hortik haratago ere badaukala bere irakurketa, ez? Eta, ez dakit azkarregi izan dien erantzunak edo ez, baina nik uste dute dabilen hori, Rolling Stone hori, Laurak aipatu duena, nik uste badituela bi aldez, alde batetik berez bere bidea egin beharko duena, eta horinik ere ekimen berriak, proposamen berriak, eta hainbat erabaki nire ustez ausart hartu beharko dienak, eta inor itxaron gabe, eta inor nolabait erretrobisoretik begiratu gabe, baina baitaren nik uste larun batekoak ere fokoa ere jartzen duela, ez? Behintzat muturreko goera batzuk altzatzeko, eta behintzat konponbidearen norabidean ere beste aktore batzuk nik uste implikatzeko, baina bi karriak nire uste sustartu behar dira, eta nire uste harria hemen bere bidea jarraitzen baldin badu, edo olatuak bere bidea egiten jarraitzen, imposible izango da ere Madrilen entzungurrarena egiteaz. Nik uste hildortatik badaudela mezu batzuk Laurak esaten zuen, bizka bat gobernuari dei eginez, gauzak egiteko, neurriak hartzeko, premiazkoa dela, eta manifestazioak mezu hori ematen du argi eta garbe, bildu bada, enbeste jende horrentzan nolabaiteko lehentasuna dela presoen gaia konpontzea, eta hori, mezu hori batzuk hartu dute, PP-ri zuzentzeko, eta hori ez du esan nahi jendeari dela begira neurri horiek etortzeko hurrengo gunean. Nik uste dut badagoela beste perspektiba bat eta ibilbide luzeko kontu bat izango dela. Baina horrek ere aldi berean ez du esan nahi manifestazioak ez duela eraginik esan. Eta ni nahi nuke nabarmendu honetan eragina esan duela hurrengo minutuan ere bai. Eta hurrengo gunean ez da kasualidadea Gallardón Justizia Ministro itzitea gaiari buruz, ez da kasualidadea bigarren egunean Barne Ministroa Espainikoa Fernández jaunak hitz egitea gaiari buruz, esateko ez dutela presiorik onartuko, hori esan nahi du presionatuta sentitzen direla, eta segitu behar da presionatzen, eta momentu batean askatu beharko dute presio hori nonbaitetik eta neurriak onartu beharko dituzte. Eta nik uste dut emaitzak eragina eduki du manifestazio honek lehenengo momentutik eta izango du oraindik ere denboran ikusiko, ez baditugu ere nahi ditugun neurri zehatz batzuk, presoen kaleratzeari dagozkionak. Baina eragina eta izan du eta izango du oraindik ere. Aipatu duzu, Xabier, kuantitatiboa, kualitatiboa, eta agian barrura begira dela garrantzitsuagoa kuantitatiboa. Zuk uste duzu ez duela eraginik hainbeste jende biltzeak kanpora?
dagoen irudi horretan. Nik esango dana eta postu egiten ez da, Laura pea aipatu honelako zerbait, ez da, non ipine behar den zentroa. Eragina noski daukala. Azken finean, eragina dauka azteko Bilduk bere agerpen arrakastatsuaga ez hauteskunde municipaletan, ez da. Eragina handiagoa dauka amaiur representatzen danean, ez da. Hau da, gero badator etak eman dituen pausuak eta bar, ez da. Kontua da orain hori nora bideratu. Ez da. Eta eragina eukin badauka. Nik ansiedade puntuarena momentu batean ikusten dut arrisku modura. Hau da, ez da, zezuk urrengo gunean zuk noski presentatu behar duzu, zuk eskatuz amnistia, badakizu bestek esango dutela, banan eta tokatzen danean, ez da? Eta orduan, nolabait horri ipini dituzu bi mutur horiek dira momentu honetan nolabait bakoitzaren goiburua, eta hortik aurrera hasi beharko da eztabaidatzen. Problematiko izango litzateke amnistia barruan sinesteak. Hori izango dut, kontu handiokin behar dela maila horretan. Eta kontu handiokin behar dabe pentsatzeaz asko mobilizatzen duzulako, aukingo duzula horren tamainako gero exitu esaterako politiko-elektorala. Aukin zenezake edo ez. Nik uste dut oraingo zikloa neurri batean harri hori badoa martxan, ez da? Oraingo zikloan importantena dela ziklo oneri. Eta batez behin ikortik ikusten dut ezker abertzaleak aukin dezaken ibilbide oso importante bat. Eta da, ziklo hau, hasi berri hau, benetan mantentzea eta nolabait elurbola bat bilakatzea. Ez daitela bakarrik harria izin, baizik eta gero tondiago egin leiteken lurbola bat. Eta horretan, maila horretan ikusten dut importantea. Hau da, nik ez duana pentsatzen da manifestazioan jente asko atera dugulako automatikoki gure posizioak askoz importanteagoa dira politikoki. Ez, zuk eragina bat daukazu eta besteari eman diozu toko bat, esan diozu, hau ez da txantxetako kontua, hemen jente mordo bat dago mobilizatua eta jente mordo batek exigitzen ari da zeinbat neurri. Eta berba da, neurri horiek orain hasiko dira planteatzen, ez da? Zen ikuste dut, esaterako, basagoiti entzundako oso batzuk aspaldiko bi hilabeteetan edo hilabetean, igual horra dirazten da, PP agertu izanak moske hori urkijo izendatu dutelako, horrepe behar bada adierazten du, PP egon litekela ja, entzungo egon beharrekoan, adi, eta esaten, igual hemen, astiro-astiroan beharko dugu, ez da? Baina nolabait, orain berkonfiantze bat eraiki behar da nire ustez, eta eraiki behar du ezker abertzaleak gobernuarekin. Neurri batean uste dut, zerotik hasten da larremana. Naiz eta bakoitza bere kapitala daukan, bate dauka kapital politikoa Madrilen agintzen duelako, eta beste daukan nolabait esateko kapital sozial bat eta kapital politiko bat ere, eta esan, ni ez naiz txantxetako esan da agerente bat edo aktore bat. Ni oso aktore estrategikoa izan daiteke etorkizunean orduan, nirekin kontatu egin behar duzu. Horregaitik, nik kuantitatiboa eta kualitatiboarekin kontu hundiokin behar da beti, askotan asko izan gaitezke, baina, klaro, ni egon nintzen partidu batean, hitz egiten genuen gure artean, eta uste genuen asko ginela. Baina, klaro, gero, botak etortzen zenean oso gitzi goten zen hautestontzian, ez da? Eta, klaro, horregaitik dinot, kontu hundiokin behar dela, ez da? Ze batzutan pentsatzen duzu, ikeragarri hondia zarela, baina gero, etortzen denean gero bizarte atzetik esaten duzu, ez badirudia, inbestez datuzela. Hemen badago indar hori. Niretzat oso importantea da lengo gunean, esan duzuen afektu, sentimental afektibo hori, ze hor ikusten zan nolabaiteko lotura bat, eta lotura gainera sendoa, ez da? Familiek eta agurtzen zituztenak eta kriselloak eramaten, batez ben izuen retransmisioa ikusi nuen, ez da? Eta hor, ikusten zen, elementu hori ikusten dut importante dala, ez da? Zorre korpustu egiten dut aldea. Nik uste dut hor dagoela importantena, baina horra, orain sartzen badituzu, bete ezin diren esperantza, kontu ze frustrazioa etorri daiteke, Laurak esan duen moduan. Nik hor ikusten dut, kuantitatibo eta kolektetuaren artean, argi dagoena da, kuantitatiboki, inork ez daukala gaitasuna, gaur egun ezker abertzala beste jende ateratzeko kalera, hori begia da. Laura?
Niri beldurra ematen dit esateak Bilduren lorpena izan dela. Nik ez dut uste hori... Ez, baina hasiera batean hori komentatu duzu. Bildu pozik egon deteke, ez dakit lapsus... Ez, lehenen, exitosa izan zela, exitosa izan zela Bildu agertu izana, hori izan zela lehenengo exitoa, bigarrena maiurrena. Gero eta egindeko ibilbide guztia, eta orain hasten dana, nik uste dutela Ezker Abertzalearen refundazio bat. Nik ez dut uste hau Ezker Abertzalea denik, bakarrik. Badakiz izango duzta zuen, Baina, bakarrik nik uste soilik erreparatu behar dela ez atxikimenduen zenbakiari, baizik eta atxikimenduen iztenei. Bai. Eta nik uste zerrenda horretan Ezker Abertzaletik nahiko urruti, edo oso urruti egon dien hainbat lagun bat zeudela. Nik uste dut, lehenko gunean egon ziren guztiak bildukoak balira, beste partidu guztiak erretiratu daitezkeia, etxera joan eta apage bamenoz, pertsena jaitzi, horrek esango luke, partidu guztiz majoritaria dena. Etzen bildu bakarrik ez da ere amaiur, nik uste dut, askoz ere, eta horregatik interesatzen zait gehiago, kualitatiboki. Horre gondan izan zen, hain zuzen ere, memoria historiko baten erreparazio naia, eta herri honetan ez dago familiarik edo ez dago lantokirik non espetxe politikak ikutu ez duenik. Ez dago. Edo familian, edo lankidea, edo hurbileko norbait duzu horrelako esperientzia kartzelario batetik pasatu dena. Zuk eta biok ere, ditugu lankideak eta oso hurbilekoak, ez? Orduan, eruditzen zait, haratago doala. Hau ja ez da alderdi kontua, nik uste dut estatuak oso arazo larria duela, eta nota hartu behar du, eta bat nator zurekin noski eragina duela. Nik lehen esan dudanean ez dela itxaroten egon behar, eta itxa ez dela itxaropena, baizik eta konfiantza, esan nahi dut, hain zuzen ere, naiz eta eragina eukit, eta naiz eta presinioa izan estatuarentzat noski, baina hala ere jarrera ez dela izan behar pasiboa, baizik eta aktiboa, ez? Segitu dinamika propio horretan. Baina nire ustez, hain zuzen ere horregatik da interesgarria. Estatuak problema badauka, herri honetan. Eta problema da, ja, ez dela hau bakarrik nazionalismoa, ez dela bakarrik alderdi bat, ez dela koalizio bat, baizik eta erreparazio, urte askotako injustizia baten erreparazio eskaera. Eta gainera lotu egiten da gerrarekin, lotu egiten da Gernikarekin, lotu egiten da memoria historikoarekin. Eta honezkero, eta antzeudenak ez ziren partido nazionalistei bote ematen ziotenak bakarrik. Han zegoen, ez bakarrik, han zegoen komisionez, han zegoen... 98 magun baiaz. Orduan... Esango eragote, nik ulertzen dut, behar bada, egon gintezkela fase berri baten hasieran. Fase berri baten, baina ez lehengunean egon zen jentearen gatik. Baizik eta lehengunean egon zen jentearen oso gehiengo batek, fase berri bat asigura duelako. Fase berri bat, baina ez alabearrez mundu guztiak ez doka alabea, ez da Ezker Abertzalearen botantea. Eta hori oso kontuan hartzekoa da. Ez da Ezker Abertzalearen botantea alabearrez. Asko aldatu dira, Ezker Abertzale da orkesten hauteskundeetan. Claro, es que parametro berriekin irakurri behar da egoera. Demagun Ezker Abertzale esaten dut momentu honetan Bildu amaiur, horretaz aren ez. Ni amaiur ez hitz egiten dut, bat ez be. Nik uste dut, haratago joan zela horko presentzia. Ez, igual beharroa da, egindako lanagatik, ez? Eta, ukitutako ate guztiengatik eta lortutako kontaktu guztiengatik, eta, azkenean pixkat zoro moduan ibiltzen zara, ez, norengana jo dezakezun, gero eta jende gehiago ukitzen zu, gero eta urrengo urratsak ematearena, ez? Eta nik uste, gure asmoa une oro izan dela, alik eta jende gehienaren gana iristea, egon gara izketan alderdi kasi guztietako ordezkariekin, era publikoan edo pribatuagoan, eta hori izan da nahia. Eta horretik tiratu dugu. Eta nik ulertzen dut hainbatetan Xabierrek esan nahi duena, baina ere nik uste nahiko evidentea dela honek hortik irakurketa hori gainditzen duela, nire ustez. Eta adibidez, bai egon diela, babes
oso kualitatibo batzuk kontutan izan da, zenolako igual, bizipenak izan dituzten pertsona horiek euren ibilbidean zehar, edo zenolako jarrerak eta iritziak adierazi dituzten azken urteetan, ez? Eta eurrek ere jauzi hori ematea eta fase berri honetan ere, eraikitzen lan horretan murgiltzerako orduan, ere nik uste pisu importantea izango dutela, eta Laurak dioena, han jende asko zegoen, eta nik eredu bat jarriko dut, nik jaso nuen SMS bat, ikastolako lagun batena, nuena espero sekula han izango zenik, ez? Eta esan ez, kriston ilusioa egin ziola, ni handik ikustea eta pantailan ikustea jendeari mesedez, esan ez, Erkoreka plazan hori da, ez? Bildu, lekua gintzen zala, ez? Nik uste hortik aratago joan zuela eta Laurarekin bat egiten dute. Hemen hitz egiten da sufrimenduaren, sortutako sufrimenduaren onarpenaz, nik uste ariketa hori dagokionak egin beharko duela edo egiten ari dela, baina horretatik aratago hemen sufrimendu asko egon dira eta nik uste larun batean Euskal Jendarteak argi egin zuen ere mezu hori bideratzearen ez. Hemen sufrimendu handi bat egon da, norabeteko tragedia intimo bat bilakatu nahi izan duena, Euskal Jendartearen sektore ugari jipoitu dituela, bete-betean, jipoitzen dituela, etzi ostirala da, eta jendea errepidetan jarriko da, eta Errusiar erruleta horretan murgilduko da, eta aipatzen denean, ez, hor dago sufrimendu ageriko bat, eta konpondu beharrekoa, eta onartu beharrekoa. Gauza bat egin duzu interesgarria, eta nire ustez hortik jo behar da oraindik ere, eta zera da, datuak eman behar dira. Orain lan pedagogiko, lan didaktiko bat egin behar da, esplikatu. Patxi López bati entzuten diozunean, barruan daudenak edo terroristak dira, hil dute edo lagundu dute hiltzen, eta nik daukat buruan 18 eta 18ko kazetariak kartzelan daudenak kazetari izateagatik, edo administrazio kontseilu batekoak, edo egineko egunkariko zuzendari eta zuzendari orde, esate baterako, edo Otegi bera, barruan dagoena bilera politikoak egiteagatik, edo gure herritako zenbat gazte, segikoak izateagatik, eta gero, entzun beharra barruan daudenak, edo hil dutelako daude, edo hiltzen lagundu dutelako, orduan horri erantzun behar zaio automatikoki eta 0. minutuan esanez, adi, zuek esan duzuen moduan, 169 daude epaitu gabe, beste hainbat daude arrazoi politikoengatik, eta 700 presio buruz hitz egiten ari gerenean, erdia baino gehiago dago jarduera politikoagatik. Erdia baino gehiago. Horietariko askok ez dute pistola bat ikusi bizitza osoan. Eta jakin dute terroristak direla atzilotu dituztenean. Nola izan zaitezke etakoa, jakin gabe etakoa zarenik. Hori, Teresa Todak esaten zidan Kordobako kartzelan. Hau da, hori guztia, esplikatu behar da argi eta garbi, ze askok badakigu, baina Euskal Herrian bertan jendezkoak ez daki egunero korreo erosten badu, edo bestelako telebistak ikusten baditu, eta Burgosetik bera apenas inork ez daki. Lan pedagogiko hori, lan didaktiko hori egin behar da. Oso importantea da, hemen gezurretan ari dela zenbait informazio ematen denean. Esplikatu behar da zer den parot doktrina, edozein juristak eskuak burura eramaten ditu eta komentatuta bater abertzaleak ez diren juristekin, hemengoak eta kanpokoak, zein den parot doktrina eta efektu retroaktiboa gainera, eskuak burura eramaten dituzte, eta hori guztia baina parbuloi bezala esplikatu behar zaie, eta hori jakinarazi behar da, Espainian jakinarazi da nazioartean. Ze hain lazgarria da egoera, eta hain injustua da. Ze askotan informazioak berak lana egiten du. Nahikoa da esplikatzea zin den egoera jendeak esateko, baina nola da posible, ez? Hori guk nazioartean ikusten dugu, nahiko txibiltzen gara, gure idazle elkartean nazioartean, eta Euskal Herriari buruz galdetzen digutenean azaldu egiten dugu, eta kostatzen zaie sinistea. Eta gauza datu objektiboak, aparte guk ez ditugu gure valorazio personalak egiten. Bakarrik datu objektiboak eman da, lan didaktiko hori, nahi importantea. Ontxe jarraituko dugu, iragarki tartetxo bat egingo diogu, eta oraintxe gara bueltan.
Beno, larumateko manifestazioari buruz ari ginen hizketan. Pello, nik jakin nahiko nuke zure iritzia, zu ibiltzen zara politika kontuetan, eta hainbat alderdik ez jutea erabaki zuten. Eta nik jakin nahiko nuke Xabierrek pixka bat egin duen laburpen horretatik, ezta? Beñat eta Laura ez dira oso ados agertu, ezta, ezker abertzalearekin edo Amaiurrekin. Nirekin ez dira. Hori da, baina ezker abertzalearekin edo Amaiurrekin lotzea, ezta, bertako parte hartze hori. Eusko Alderdi Jeltzaleak adibidez, edo esan zaio, askotan kritikatu duela espetxe politika, baina gero ez zegoela manifestazioan. Arrazoi politikoengatik edota manifestazioak esaten zuenarekin bat ez zetorrelako? Oro har, Eusko Alderdi Jeltzaleak ez zuen problema berezirik bat egiteko manifestazioarekin, ez? Manifestazio horretako aldarrikapenekin eta modu ezberdinetara esan egin du, eta hurrengo gunean Urkulluk berak bere blogean azaltzen zuen. Badauzka beste nolabaiteko desadostasun mota batzuk, batez be nolabaiteko izango nuke estrategikoak direnak. Ez duela estrategia konpartitu nahi manifestazio horretan zeudenekin. Eta horre egon daiteke esplikazio mota bat. Ni parentesi bat egingo nuke esateko duela urte batzuk, 89an, bat egin zuen hoiekin presoen aldeko manifestazio batean. Orduan, ez litzateke izango gauza arraro bat berriz onartzea edo kalera joatea orduan joan zen bezala, Eusko Alkartasuna eta orduan zen Herri Batasuna edo Euskal Herritarrok, garai hartan. Eta manifestazio horretan egon zen Arzalluz eta Eusko Alderdi Jeltzaleko jende asko joan zen. Alderdiak deitu zulako, deitzaile izan zelako manifestazio hartan, preso eskubideen alde, 89an Lizarra Garaziko garaietan. Beraz, orain nuen etaren borroka armatua amaitutzat eman denean ez legoke egon behar inolako problemarik Eusko Alderdi Jeltzalea joteko manifestazio horretan. Da badago nolabaiteko kontraesan bat diskurso horretan. Baina, bada dauzkate bere desadostasunak eta mantendu nahi duten nolabait ere nortasun propio bat, batez ere izango nuke interes elektorarengatik. Eta Eusko Alderdi Jeltzalea momentu honetan daukan bere helburu edo erronka nagusia da Eusko Legebiltzarreko hauteskundeak irabaztea eta julianera bueltatzea, eta egiten dituen azterketa edo mugimendu guztiak horri begira egiten ari da, hala ematen du. Eta besterik detaile bezala ikusteko esaten ari naizena, ez dela esagerazio bat, Urkulluk berak igandean bere Twitterrean lehenengo mezua bidali zuena igandean, ezen izan manifestazioari buruz, baizik eta bidaltzeko lotura bat Diario Vascoren reportajeari buruz. Eta Diario Vascoren reportajea zen helburua Ajureanea. Eta orduan ikuste dut beraiekentzako denon artean lortuko dugu esaldiarekin. Eta esan edu Eusko Alderdi Jeltzaleko denon artean. Helburu hori dauka eta nik uste dut hauteskunde horiek pasatu arte eta nolabait ere jakin arte non dagon eta zer egin nahi duen hori zentralidade elektoral horren bila hariko dela eta ez dela sartuko beste historia batzutan. Aukera batzuk galduta nik uste dut prozesua askartzeko edo presioa Espainiako gobernuaren jarrera aldarazteko, eta nik uste dut aukera batzuk badaudela, edo aieteko adierazpena nolabait ere bideratzeko edo eraginkorragoa izateko, nik uste dut Eusko Alderdi Jeltzalearen laguntzarekin edo apoioarekin gauzak pixka eta azkarrago ritmo bizioagoan joan zitezken. Ador?
Ba, ez dakit, nik ez dakit zergaitik joan ez ziren, esango dut, imaginatzen dute ongo direla hor kalkulu estrategikoak, ez da? Eta kalkulu estrategiko horien baitan, behar bada momentu honetan ez da egongo igual, ni barriro dinot, parkatuko ustezu, baina ezkera bertxalaren saltza, pizka bat oraindik loditzea, ez da? Hau da, azken finean, badute orain urte terdiko edo urte beteko lehia izkututxo bat jakiteko ia nork agintzen duen hemen, ez da? Eta nork aukingo dituen diputatu gehien, eta nor izan daitekeen, behar bada, noren lagun non, ez da? Eta nik uste dut, ezkerra bertxalari laguntza ematekoetan emango diola zeharkakoa, eta baina kontrolatua, pentsaturi bere interesetan, ez da? Behar bada, gehiago jokatu dezake, momentu batean, ez dakitor, intermediario lan bat eginez Madrileko gobernuan, eta era berean ere bermatuz berak denekin hitz egin dezakela hurrengo gunean, hauteskunden hurrengo gunean orduan, nik sumatzen dut horrelako kalkuloak egingo zituela. Eta batez be, logika horretan behar bada, nahiko ez duena da, behar bada Gipuzkoan gertatzen zaiona orokortzea, ez da? Hau da, azken finean, Gipuzkoan indar handia dauka Euskal Alderdi Jeltzaleak, baina noski, azken finean gaur egun problema handi bat daukaz, zer egiten du? Oraindik radikalizatzen badu bere mezua, orduan Bildu Amaiurrera pasatu behar duen bloke. Zeian egiten dio besteak. Horren esango dizut. Eta, orduan daukan arazoa da, hor, egin behar duela nolabaiteko oreka bat, esan ez, nik mantendu nahi dut nire nortasuna, eta era berean nortasun hori, aukin behar dut, izan behar dut, mugarriraino heldu behar dut, baina ez mugarritik aratago, ze bestela pasatzen zaizkiten bloke, hemen Beñatek eta Laurak esan dituzten moduan, esan duten moduan, ez da? Horren daugaten beldurra da, lehenengo bosdoa zela, eta ez dutela, koño, hemen ondo goten da, eta gero dara joatea, ez da? Orduan, hori, imaginatzen dut ongo dela, hor egiten orekak egongo dela, funambulista lan egiten ongo dela. Bai, benetan gatz dute eta bueno, pizkat pena ematekoa da, ez? Esan nahi dut, ze paper gelditzen da. A ber, estrategikoki ez doaz, baina hori barrura begira da hankasartzi ikaragarria, ze beraien basek ez dutu lertzen. Bat. Bi, ez da saltza loditzea, ezkeda bertzaleak jan egingo lituzkela. Hau da, eta bat nator peiok esan duenarekin, nabarmen egia da, ezin den daukaten lehentasuna, eta lehentasuna da Jaurlaritza lortzea. Eta bildurra da, galdu zutela PSOE eta PPren erruz, eta urrengoa agian, beraiek uste zutela, urrengoak txandan zeudela, lehenengoak hilaran, eta halako batean etorri da, bolido bat, turrun eskerrati pasatzen, pausoak hartzen, eta pol posizionen jartzen ari da. Guztiz, jantzia ikusten zaitut, ipintzen ari da lehenengo lerroan, eta orain ja kolokan dago, eurak esango diren ala ez. Eta horregatik hartzen ari dira nire ustez oso okerra den papera, eta da, beraien burua eskaintzea interlokutore Madrilen. Eta da, esatea, bueno, gu gara, gurekin hitz egin behar dozue, eta egiten dute Kutxabank, egiten dute lagundu egiten dute Madrilen, eta ez dute, Amaiurrek euki ez dezan talde propioa kongresuan, eta tratuan daude laburrean peperekin. Esateko, eske gu gara interlokutoreak. Zergatik, momentu batean Madrilek pentsa dezakelako, bueno, a ber, baskoekin hitz egin behar dugunean, norekin hitz egin behar da. Indarrarekin. PNV da indarra, gauzak datozen moduan ez. Hau da, hemen benetan kolokan dagoena da, ia momentu batean ez gauza izango den, osea, ezkerreko zero bat izango den PNV, eta benetan interlokutorea da Bildu Amaiur. Animatu ikusten zaitut. Ez que, a ber, fizika hutsa da. Fizika hutsa da. Ikusten duzu indar emergente bat. Ikusten duzu indar bat ez dala izan gau bateko bitza, ez dala izan supremoaren, debekoaren euforia. Ikusten duzu behin eta berriz, eta demostratu behar den bakoitzean koska bat gehiago ematen duela. Lehenago dira hauteskunde batzuk, gero dira horrengo hauteskundeak, gero da manifestazio bat, eta gainera perzibitu egiten dena, eta ni ez naiz politologoa.
Ezin da planteatu espansio infinitoa, Ez, infinito ez. Baina oraingoz ez da ikusten muga. Okerra da, Baina oraindik ez da ikusten muga. Eta esaten dizu, ni naiz politologoa, ni naiz idazle, irakasle arrunta. Baina perzibitu egiten dudana da ez dela euforia bat. Ez dela momentu bateko erantzun, akzion-reakzion fenomeno bat urtetan ikusi izan duguna. Nik perzibitu egiten dudana, eta kalean, eta ez bulegoetan, ez dut ezagutzen, nik politika ez nago, baina hori perzibitzen dut. Eta orduan, ni PP banintz eta Madrilen banengo, galdetuko nuke, con quién hay que hablar? Eta ez nuke esango PNV. Eta hain zuzen ere, ikusten dut PNV-ren reakzioa dela posizioak hartzea, hain zuzen ere, beraien burua eskintzeko interlokutore. Eta arriskoa ikusten du benetan, momentu batean, ezke zu ez zara mailan behar duguna, beste hori da. Ni zalantzat ditut, baina... Guk, kasu honetan ja, kasik antolakuntzaren izenetik hitz egin da, uste dugu lehenengo gauza, eta polemika antzuetan eta sartu gabe, baina uste duguna lehenengo gauza, inkluso pixkat falta izan den azken egunetan eta errespetua. Eta uste dute, egon dien adierazpen batzuk bai aurretik, bai ondoren, bai egunean bertan, eta kaleratutako informazio batzuk, eta medioren batek jokatu duen papera aurreko egunetan, nolabaiteko beldurra sartu nahian, jendeari esanez Bilbon sarrazkia egon zitekela, karga egon zitekela, inoiz baino despliegue polizial handiagoa egongo zala, eta Marlaskaren autoari erabat erreparatuz eta inkluso buelta gehiagoren bat emanez eta Marlaskaren autoa oso restriktiboa izanik Marlaskaren autoari beste bueltaren bat emanez, uste dugu ez dela egokia izan, alde batetik izan duen erantzunagatik, jendeak berdin parte hartu duelako, eta bestetik bilatzen zuelako horrelako desitxuraketa bat, eta baita ere antolakuntza bera, eta igual inkluso antolakuntzatik beste haratago zijoan beste norbaiti mezu bat helarazi nahian, ez? Baina, nik uste horrek ez duela eraginik izan, bai mediatikoki, bai politikoki, erabat aspiratuta eta gaindituta geratu dela larun batean ikusi genuenagatik eta entzun eta transmititu zenagatik. Bigarrena, guk iritze guztiak onartzen ditugula, errespetatzen ditugula noski, EAJ-rekin bildu izan gara, publikoa da, agerraldi ezberdinetan komentatu dugu, baina guk ez ditugu baloratzen euren kalkulu elektoralak, zuek aipatu dituzue, baina uste dugu eskubideetaz ari garela. Baina, esaten denean manifestuaren puntuekin bat egiten dugula, eta etengabe hitz egiten denean eskubideak errespetatu behar diela, fokoak beti jartzen direnean eskubideak errespetatu behar dira, eta eskubideetaz hitz egiten dugunean, eta bestei ere etxeko lanak jartzen zaizkienean, eskubideak betetzerako edo errespetatzerako orduan, norberak ere eskubideen inguruko zerbait eskuartean daukanean, eta horrekin bat egiten duela esaten duenean, bi aukera ditu. Aukera praktikoa, larun batean Bilbon egotea, kasu honetan EAJ edo beste alderdi batzuk ez ziren egon, esan bezala errespetatze du, edo bigarren aukera, be aukera dauka, horren alde, diskurtsotik, praktikara pasatzea. Eta hori ere, etxeko lanen baitan kokatzen da, ez? Guk ez dugu esango zer egin behar duen, baina bai, pasatzea hitzetatik praktikara. Eta gero, lehen asko aipatu da, eta kualitatiboa, kuantitatiboa, eta hau ja, ene iritzi pertsonalean, eta uste dute zuri Peio irakurri nizula, 89ko urtarrileko mobilizazio horrek, kuantitatiboki oso antzeko neurri ezen zuen, inkluso txikiagoa larun batekoarekin alderatuta, orduan EAJak dei egin zuen, EAJ orduan bai izan indar hegemonikoa autonomia erkidegoan, larun batean etzan EAJ egon, eta jende gehiago egon zan. Horrek ere nire ustez, nonbaiteko paretetan edo hormetan, hausnarketa ekarri beharko du, baina hau ja nire iritzi pertsonalean.
Bai, egon gabe manifestazioan badaude presoen eskubideen gaia defenditzeko edo alde egiteko beste modu batzuk, eta nik uste dut onartu behar zaio baita Patxi Lopezi, nahiz eta berandu etorri, desordutan, gero gauza bat esaten du, eta horrengoan esaten du, baina ez dut esan hori, eta baina onartu behar zaio, eta adibidez, aipatzen denean, bildu behar dela Rajoirekin mundu guzti esaten du espetxe politikaz hitz egiteko, eta atzo lehengo gunean esaten zuen bera. Ez dugu bakarrik hortaz hitz egingo, baina jendeak ulertu du hortaz hitz egin behar dela, gai importantena hori izango dela. Eta horre badaka bere garrantzia, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak ere hitz egingo du Madrilgo gobernuakin, eskaera hor dago, malgutzeko espetxe politika, etengabe, eta nola beteko hori beste sektore batzuntan bada presio eraginkor bat ere bada, nahiz eta ez egon manifestazioan. Baina nik uste dut manifestazioak egiten du mugarri bat jarri eta indartu beste inguruko presio guzti horiek. Indar gehiago ematen die guzti hori, nahiz eta suabeagoak izan, baina indar ematen die. Eta esan diteke momentu honetan, PP dagoena bakarrik, nolabeteko egungo espetxe politika ez dela mugitu behar esaten, eta ez dakik guzen bat denbora aguantatuko den horrela, bakarrik gelditu da. Espainiar alderdi sozialista ez dio importa. Oain arte bera egon duzen gobernuan eta defenditzen zuen espetxe politika ez aldatuko. Oain posizioan dago eta ez du diskurso hori mantendu. Alderantziz, Patxi López, gaina Espainiako PSOEen gero tendar gehiago daukana eta Rubalcabaren sostengatzailea dana eta guzti hori, espetxe politika aldatzeko eskatzen ari da. Hori bai lege barruan eta gauza guzti horiek, amnistiari gabe, baina eskatzen zailan momentu honetan beste neurri batzuk berehala aplikatzeko, eta hori dozi momentuetan aplikatu daiteke, batez ere sakabanaketaren amaiera. Bai, nik permititzen bat eskubideen kontuan, nik bat nator eskubidez hitz egiten zala, baina nik esango nuke eskubidez hitz egiten da, baina eraberean ere beste kalkulap egiten dira. Ezin diogu gure buruari tramparik egin solitarioan. Ez azken final... Orduan inork ezin dizkio egin. Ez, baina behar bada herri honetan badago, egin eraman den politika penitentziarioaren kontra gehiengo oso handi bat, eta gehiagikeriak egiten direla ohartzen dana, eta dakienak, eta beti kontra egon danak, baina duela gutxi arte ez duen bereizten eta zegoela, eta eraberean presoen kontua, edo bereizten zuen, baina esaten zuen, baina eta badago. Behar bada orain beste fase batean sartu gara, eta orduan orain behar bada jente gehiagok argiago esango du, baina beti da nik egon da hori, eta hemen beti jakin izan da, baina gertatzen dena da, gero laguntza ematerako momentuan ikusten zenuen eta beba zegoela luan, orduan hor geratzen zen, behar bada indarri gitxiagorekin. Oraingo kontu honetan, nik uste du parametroak aldatu egiten direla, eskubidez hitz egiten da, baina zeu esaten dinozu. Baina konparatuta orduko manifestazioarekin, orduan PNV bai eraman zituen bere baseak, eta nik uste dut momentu honetan... Baina, datu objektiboa, baina kontua da gero, zelan osatzen diren zenbakiak. Nik uste dut, eta batez be, konbokatu egindu zuen ontzat be bai. Eta batez be, nik esango nuke ezker abertzalean ikuspegitik, importantena ez dela oraingoan jente gehiago joan dan. Ez, importantena da, orain zenbat jende joan dan, zenbat jende animatua dagoen, zenbat jende eta norberengan ere, eta kutsi duelako posit dagoen, zelako lasaitu eraman duen, eta neurri batean nola dagoen prestaro berri bat zabaltzeko. Oda, ni ez nintzak orain sartuko esaten. Ez eskordun Eusko Alderdi Jeltzalea konbokatu zuen, eta eraman da gero, orain gehiago eukin ditugu berak eranbarik jendea. Hori ez da importantena. Importantena da, hau momentu berri baterako hasiera da, hemen energia naziente bat dago, fundatzaile bat dago, benetan ezker abertzalea etorkizunean indar erabaki horra izan dadin. Ze, erabaki horra agian lehen beba zen. Baina berak ez zuen hartu nahi kontzientzia horretaz. Zango dut, jende hori, gaurko jendea ez da eren egun jaio dena. Jende hau hemen egon da, itxaroten egon da. Baina itxaroten egon da beste mezu batera.
eta violentzia ezera egon da itxaroten. Esango, hemen be aldaketa oso importantea da barruan egiten dara. Nik uste dut horreri eman behar zela importantea. Hau da, zenbat jende dagoen prest momentu batean, nolabait beste fase bat azteko eta esateko zu. Hemendik horrean erabaki horrak izango gara maila guztietan. Sozialean, politikoan, elektoralean, eta nik uste dut hor dagoela benetako. Nik uste, Xabier, irakurketa haratago doala. Esan nahi dut, lehengoa punte txiki bat izan da, unikamente numerikoa, baina hor usteko, aritu izan garelako EAJ-aren ez parte hartzeaz. Baina nik uste hasierako gatozela. Nik uste irakurketa ezin dela soilik ezker abertzalera mugatu larun bateko manifestazioa. Ez dela ezker abertzaleren indarrera kustaldi bat. Norena. Eski kontua da, planteatzen dela, edo nire ustez kasu honetan presoen gaiari dagokionez, soilik sartzen da ezker abertzalearen kutxan, eta nik badakit ezker abertzaleak eraman zuela sekulako jendetza. Eta ezker abertzaleak inbertsio humano handia egin duela larun batekoa ondo ateatzeko, horregatik egon zen, jende asko, inbertsio humano dio danean da, ezker abertzaleko boto emaile pilo bat bertan egon zirelako. Baina hortik aratago, Laurak aipatu duena da, ni ustez, herri honetan ez dago ez familiarik, ez lantokirik, ez klaserik, ez hainbat esparru, non espetxe politika kolpatu ez duen. Eta presoen ingurune hurbilenean ere, zenbat guraso, zenbat familiar ez dien ezker abertzalearen boto emaliak. Eta horrek, nire ustez, izan behar du indikadore oso importante bat larun batekoa baloratzeko. Hau da, presoen... Sujeto politikoari buruz ez nago bat ere adoz Xabierrekin. Sujeto politikoa behar bada ezker abertzale eduki dezake paper importante bat. Eta lider paper bat, baina sujeto politiko berria osatzen ari dana eta bar, nustut, anuntzagoa di, joala da, batuke... Baina zertan gauzatu liteke, ez dizu zaten bi arretzi. Ezaten dizu, hemen dipostu urtera, sujeto hori zertan gauzatzen da, non gauzatzen da. Karo, egiten ari den, eda prozesu bat egiten ari dena, baina esaten nik uste dute askotan komunikabideetatik eta baita eragile politiko jakin batzuen aldetik egiten denean aipamen bat esanez ezker abertzaleak egin du bakarrik reduzionista, nik uste dut ez dela egiten da trampa bat ez ikusteko sujeto berria aruntzagoa di joala. Muga asko zabalagoa dazkala eta muga horiek horri esker sujeto modu hortara antolatzen ari delako sujeto politiko berri horri esker gehiago zabaldu daitekela. Ez dela ezker abertzalea bakarri, da gauza berri bat. Ipini oso kalifikatibo bat, nik hobeto ikusteko sujeto politiko. Zer da, sujeto soberanista bat? Independentista. Independentista. Bai, hori da. Aztu eskema zarrak eta aztu alderdien muga... Eredua jarretuko duen sujeto nik ulertu gura du, badakizu. Ez, baina, begira, batzutan ulertzeko desikasi behar da. Eta hain zuzen ere berria sortzeko zaharra hil behar da. Eta guk politika ulertzen dugu moduan nik uste dut amaitzen ari dela, ja. Hau da, momentu honetan... Orduan, islaiak aldatu egin behar dituzte. Edo guk ikasi. Edo guk ikasi. Guk ez daukagu trazarilla. Ez, nik... Bueno... Eta subjektuak aldatuko dira, zoik plano politikoan, baizik eta eskubideen aldeko indarmetaketan, eta bar. Hori da, eta bere gertatzen zaiona da, eskubide buruz hitz egiten duenean sinesgarritasuna falta zaiola. Hau da, nabarmenegia delako erabilpen utilitarista bat egiten duela, orain bai, orain ez, zenbait eskubideri buruz, eta momentu batean sakabanaketa apoiatu eta lagundu eta diseinatu zuen moduan, orain kalkulo elektoralista eta kalkulo utilitarista bategatik, orain horren kontraposizionatzen da. Eta orduan zaila da sinistea benetan hitz egiten denean sinisten duela berak esaten duena. Asko ere gehiago ikusten diozu kalkuladora eta kalkulak egiten horre ze etekin politiko eta ze redito ekarriko dion, ez horren beste urnatan, baizik eta botere, ez dut uste benetan PNVren helburu, azken helburua denik
hainbeste boto, baizik eta boterea zentzu zabalenean, botere politiko, ekonomikoa, eta hori ikusten ari gara, enpresak, Kutxabank, eta bar. Hau da, bada alderdi bat diseinatuta dagoena botererako, eta orduan horren faltan dagoenean oso txarto darama. Ze gertatzen zaio orain datorren indar honi? Gertatzen zaiona da, ez bakarrik boterean ez dela egon. Ez gainera, egon da outside, osea, kanpoan, ez bulegorik, ez baliabiderik funtzionamenturako, eta helburua ez da horren beste kopatzea zenbait leku estrategiko, baizik eta independentziaren helburu soberanista bat. Horrek dakan sinesgarritasun ekaragarria da. Jendea ez da bat ere tontoa, eta orduan konturatu egiten da zer dagoen bakoitzaren atzean. Zeinek egiten duen interesagatik eta zeinek egiten duen ideal bategatik. Eta orduan hori ja eskapatu egiten da alderditatik. Ez gara hitz egiten ari alderditako estatutuei buruz, hitz egiten ari gara idealei buruz. Baina, horretaz aukingo genuke eztabaidatzeko denbora. Luze, horregatik... Luze, eta utilitarismoaz eta aukingo genuke luze. Baina hala da. Nik ikusi gura dena da, hemen benetan, hitza da sinesgarritasuna. Zeren inguruan, zein izango den poloa, zeren inguruan giratuko duen indarra guztiak? Politen hori da, jakin ez dakigula. Eta egin behar dala bidea. Hori da politena. Hain zuzen ere, eta bai... Nik ikusten zaitudan da animatua. Eta maila horretan da sinesta ikusten zaitudan moduan postu egiten, ez esan gura dut, ez da? Ez, baina zu bezartuko zara... Ni badakizu horrako bostan otzagoan naizela. Personalizatu gabe, ez. Ez, baina, ez personalizatu ez esan gura dut. Ez nahi dudana da, zuk jakin nahi duzu zeintzu diren mugimendu berri horren siglak. Siglak ez. Nik esan gura dena da, zertan gauzatzen da sujeto hori, esaten den sujeto zabalagua. Oso ondo esan du Peiok, independentziarako bidean. Independentismoa esan du Peiok. Bai, independentismoa, hori da. Alternativa independentista planteatuko dena herri honetan. Modu, Alex Salmond Eskozian planteatu den bezala. Horretara dijoan mugimendu bada. Zeren oinarri, zertan oinarrituta, ni bakarrik aldetzearen, eta ez dut kendu gura lana. Ez, borondatea, ez da begira. Nahi beste sujeto txikiak desagertzera dijoaztenak. Ez aralar, ez EA, edo ez ezkera bertzale historiko klasikoa sortu izenarekin. Nik uste dut horiek ere etorkizuna dakatela bere horretan, bere korpus soziala badakatela zaren nahiko errotua egiteko, beste kasu batzuetan gehiago edo gutxillo, eta horrek eduki dezake, baina berez deneko onartu dute aurrera begira batuketa asmatzen menez badute jairakatela, orduan hor dago... Eta lotura, euren arteko ere lotura ideologikotik aratago, edo incluso taktikotik aratago, lehen hasieran aipatu du emozionala ez, eta euren, ni ustez, gizarte korpus handi horren lotura emozional eta afektibo handienetako bat, larun batean demostratu zein da, ez, da presoen egoera. Eta emozioaz hitz egin dugu. Eta PNV bilduko da giro horretara. Konturatzen ez, zure Twitterren garaian zaudetela, eta ni telegraforenean oraindik. Baina esakura dut, eskema... Harin ibili eta listo, Ez. Edo kostatuko zait, segin beharko dut, ia egokitzeko gaina izena. Esakura dana da, nik... Ez futuro dauka PNVek, ez badu partizipatzen en zuzen ere korronte horretan ze futuro dauka. Nik ez daukat idea dituz. Izango da, Peperen morroia, benetan futuro iluna dauka, bestela, Niretzat futuro iluna orokorrean ez dauka, esango nuke, eta hobe espadauka. Esango dut, hobe espadauka, eta hobe, ezker abertzale zendo bat edo sujetu berdin dauzte esaten baduzte konstelazio hori ere, horrepe etorkizuna badauka. Nik gura dana da bi hanka horiek etorkizuna aukin dezatela. Eta alden eta hankarik lodiena. Eta zutabe sendoak izan daitezela. Eta hobe gura dut horiek eukitzea beste batzuk eukitea baino. Hori argi daukat. Niri gehiago kostatzen zait, nolabait ikustea, emergentzia hori hain nabarmen.
esango dut, sujetu berriaren emergentzia. Hain nabarmen ikustea. Nik, uste dut, esatu baterako goza interesgarri esan daiteke, ze, klaro, gainera zuek esaten duzunen arabera, eta zuk Eskoziaren aipatu duzu, Pello, eta, klaro, Eskozian momentu honetan badukate elemento oso importante bat independentzia aldarrikatzeko, eta da baliabide ekonomiko ugari dutela, duten energia iturria direla, eta nolabait da, sezesio bat planteatzen dena, zuk uste duzunean autoazkea izan zaitezkela ekonomikoki. Eta hemen ere, momentu batean, ez dakit PNV bera bezan bazan duela gutxi planteatu zuen una independentismo, ez dakit izan zuen del bienestar, edo ez dakit nola planteatu zuen, hori zuko goratuko duzu hobeto horregoten zara gauza guztiak ondo aztertzen, eta ez da. Baina, klaro, egon daiteke horrelako egoera bat, eta askotan entzuten da, ez da, guri hobeto joango litzai guke, baita ekonomikoki ere daukagun oinarri, esan da laborala daukagun egitura ekonomikoa, eta hobeto joango litzai guke bakarrik bageundez, da. Horrelako, egon daiteke. Alderantziz da, baina zutin jozuna da beste aldetik. Hain zuzen ere, Eskoziarrek atzeratu nahi dute, eta orain, ja, egin nahi dutenak, 14 epeko epean dira Britaniarrek. Baina batzuk eta beste begiratzen ari direna da, petrolio iturri horrek zer ematen duen, eta bientzat estrategia hor da, esango dena da, momentu honetan hor egon daiteke independentismo bat maila horretakoa, baina independentismo hori nahiko izango da, harago doa, emozionalagoa da, esango da, nik hor ikusten ditut neu zalantzak, esaten dizu, telegrafo garaian nago oraindik. Gauzatxo bat, nik planteatu nahiko nukena da, kalkulo estrategiko eta hitz egiten aritu zarete, alderdien artekoak, baina bertaratu zen jendea, uste duzue, horren parte sentitzen delako egin zuela, edo ez? Uste, bertan parte hartu zuen jendeak alde batetik lotura emozionala dauka, bestetik bere agendan markatuta daukala gorriz presoen eskubideak errespetatu behar diela, eta hirugarrenik eta hirugarren zutaen moduan, parez zabaldu nahi dizkiola konponbideari ateak. Eta horrek dakarren guztiarekin, eta konponbide integral bati. Pello? Lukubrazio hauek ez dakate zer ikusirik manifestarien parte hartzerekin, eta gaina nik uste dut, horako manifestazioetan beste milako jendeekin, dagoena alderdi gabeko jende asko ere bai, eta ez dakana lotura edo partizipazio politiko zehatza, eta nik uste dut hori oso zabala dela, eta importantea da giro fase berriari buruz hitz egiten jartzen baldin bagara, etortzen dira beste lukubrazio horiek, baina ez dakago kristalezko bolarik ere ikusteko ze pasatuko den etorkizunean, baina. Baina hipotesia planteatzea ondo dago. Bai, divertitu egiten zaitu behintzat. Espainiako barne ministroak esan du ez duela inolako mugimendurik egingo, eta justizia ministroak beraldetik aipatu du, presoi banakako neurriak ezarriko zaizkiela, biktimei barkamena eskatzen dieten bitartean. Espero zenuten bezala, ari dira jokatzen, ez bakarrik Espainiako gobernua, baita Frantziako ere aipatu beharko genuke. Espero bezala, ari dira jokatzen? Bai, zer besterik izango zuten, ezin zuten ezan, bihartik aurrera aldatuko dugu errotik, ez? Baina, aipatzen dira, ez, mugimendu batzuk badaudela, baina publikoki ez dutela. Bai, eta horregatik oso importantea da irakurtzea lerroen artean, eta batez ere jendea ez gelditzea literalki esaten diren hitzekin, ez? Ni seguro nago mugimenduak egongo direla, eperik, Peiok esan du, kristalesko bolarik ez dakagu, ez dakigu noiz, baina neurri batean dago hori, zenolako determinazioa ikusten dan, ez? Eta nik uste dut hori, egon badagoela, tempusekin jokatzea hori izango da Espainiako gobernuarena, hau da, iritzi kolektiboak oso manipulagarriak dira, eta egun batean guztiok esnatzen gara triste, lau mendizale mendian hil direlako, eta da, tragedia kolektibo bat guztiok bizi egiten duguna, eta badaude moduak eta badaude mundu globalizatu honetan, badaude metodoak eta mekanikak manipulatzeko sentimentu kolektiboak, ez? Bai euforiak eta bai tristurak. Orduan pixkat adi egon behar da horrekin, nik konfiantza handia dut, herri honek daukan kultura politikoa ikaragarri handia da, badago pentsamendu kolektibo, baina individualizatua ere bai,
Eta orduan kontua da mantentzea tensio puntu hori espektatibak realistak izan da, eta jakinda tempusekin jokatuko dutela, baina ez jaitzi guardia inoiz, ez? Eta baina ez pentsatu gabe ere bi arretzi egongo direnik. Dana mugimenduak aspaldianik ikusten dira, Hemen Euskal Herrian kartzela berriak egin izan dira, bi, denbora laburrean. Orain 5-6 urte hasi ziren horrekin, orduan ja, genekien mugimendu bat zegoela, eta erabakiak hartuta daude. Osea, ez zaude 3-4 urtean kartzela bat egiten, eta 2, eta inkluso 3, bat Iruñan, bestea Donostian eta bestea Gasteizen, osea, Araban, ez dituzu egiten 3 kartzela berri espadakazu erabakiren bat hartuta horretik. Gero, ahoz esango da esan nahi dena, baina praktikan badago plangintza bat, atzetik datorrena, neke argi ikusten dut. Zuk ere bai, Xabier? Popularrak badaka esperientzia hurbilketan eta zera, ez? Eta jarri dute zuzendari, espetxe arlotako zuzendari berria, jarri dute lehen zegona Peperekin Aznarren garaian. Eta egia da, badaudela txostenak eginda, txosten juridikoak presoen gaia nola aztertu daiteken, 2006ko prozesuan egin zituzten sozialistek, eta egia da gerora ere, oain arteko arduradunek hainbat txosten eta plan eginda dazkatela. Beste gauza bada, borondate politikoa martxan jartzeko. Hori da, ez dakigunan nola gauzatuko den edo baino gauzak martxan jartzeko moduan badaude. Eta nik somatu dudana deklarazioetan nolabait ere presio hori esaten dute ez dugu hartuko presio hori esaten dutenean, eta presio horren aurrean nolabait ere bere jendearen aurrean bere oreka mantentzeko erabili izan duten argumento nagusia izan da erantzun kolektiborik ez da izango, amnistiarik ez dago, indulto kolektiborik ezin da eman, eta baina hori badakite ez dagoela eskakizunen lehenengo postuan. Eta hori da despistatzeko, gaiari baloia kanpora botatzeko formula bat, ez? Eta horrek ez du esan nahi, gauzak errez etorreko direnik ere gutxiago. Xabier? Ez mugimendu bat, nik ja lehenko gunean hasierakoa zen, ezta? Oda, etorri barrekoan barne ministeriak Urkijoren esan da, postu hartze honetara, etorri zen justiziako ministroa, ezta? Nik uste horrelako datu ebe adierazten dutela nolabait, badagoela segurunik agenda berri bat, eta agenda berri horretan, hemendik aurrera, behar bada gehiago hitzein beharko dela, Gallardonegaz, barne ministro, osan da, barneko ministroagaz baino, ezta? Nik uste dut horrelako elementuak egongo direla. Eta egongo direla, oraindik hemendik aurrera egongo direla, bideratuko direla hainbat kontu, nik uste dut baietz. Nik uste baietz. Eta batez gehiago ja violentziaren apostu alboratu egin denean da itxi denean. Zango dute, momentu honetan behar bada, epe laburrenean arazo presio gehiago egon daiteke ezker abertzalearen baitan, ikusten espada ez dela inolako aurrepiderik egiten, ezta? Baina epe ertain eta ertain luzera, azken finean Peperentzat eta problema bat izan daiteke hainbat kontu konpondu badiko gita eta seguruenik hori berbideratuko. Nik uste dut baietz. Horretan itxaropen zua nahi, ez da uste dut, garai berri hau, neurri batean, posik egoteko dela. Baina orokorrean esan gura dut. Amaitzeko Beñat egintzen duten manifestazioa, bidea imaginatzen dute, aipatzen ari zetera, luzea izango dela urrengo pausuak,
Bueno, ostiralean agerraldia egingo du Donostin, eta, urrengo asteetan iragarpen berriak egingo ditugu, eta proposamen berriak egingo ditugu, eta horien hildotik, etorriko dira ekimen berriak, etorriko dira mobilizazio berriak, eta gehien bate larun batean ere aldarrikatutako, egindako enplazamendua, jendeari herrietan, antolatzeko, lan egiteko, tresna berriak sortzeko, herri bilgune berri horiek sortzeko, lan metodo berriak, eta presionaldeko, Xabierrek aipatu du elur bola hori geldiezin bilakatzeko Euskal Herrian, ez? Hementxe utzi behar dugu, Laura Mintegi, Xabier Ayerdi, Pelurtzelai eta Beñazarrabeitia eskerrik asko gurean izateagatik, eta zuei esan datorren astean itzuliko garela, asteazkenean, gaueko 10 inguru horretan, ordurarte ongi izan.